Euskarazko kulturgintzaren transmisioa bermatuko duen hezkuntza lege bat erdiestean, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoarako horixe dute xede euskaraz aritzen diren, dozenaka kultur eragileek eta sortzaileek Eusko Jaurlaritza hezkuntza lege berria idazten ari den garaiotan, euskarazko kultur sorkuntzan darabiltzanek beren eskeak eta eskaintzak lau haizetara zabaltzeko baliatu zuten Donostian atzo goizean egin zuten agerraldia. Batetik eskatu egin zioten administrazioari, galde egin zioten legea berariaz jaso dezatela euskarazko kulturgintzaren transmisioa bermatuta egongo dela. Bestetik, eskua luzatu zioten, prest agertu ziren helburua erdiesteko lan egiteko. Arratsaldeon guztioi modu batera ez bada bestera adierazpenari sostengua adierazi diote euskarazko kultur sorkuntzan diharduten 73 eragilek eta norbanako kezka bat badagoen seinale da kopuru hori, eta ez da gaurkoa, gaur egungo sistema ez dela balekoa iristen diote, ez dagoela bermatuta euskarazko kulturgintzaren transmisioa dokumentuan nabarmendu duten ez ere, azken hamarkadetan eraldatu egin dira kultur sorkuntza zabaltzeko, transmititzeko eta gizarteratzeko moduak Gotzon Barandiaran idazlea. Hezkuntza lege berri horren aurrean dugun jarrera eta ditugun proposamenak. Bildu ginen hainbat kultur eragile, euskarazko kulturgintzaren egoerari buruzko irakurketa partekatu bat egiteko. Ondorio asko atera genituen, baina bat izan zen euskarazko kulturgintzaren transmisioa ez dagoela bermatuta, ez hezkuntza arautuan, ez hezkuntza ez arautuan, ez etxegiroan eta gaur egunera ekarrita ez da ingurune digitalean ere. Bestelako lerroburu batzuei helduta, azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko protesta egiten ari ziren Saskako guraso, ikasle eta irakasleen kontra bortizki oldartu zen Frantziako poliziaren egun arratsaldean Baionan, Pirineo Atlantikoetako akademian ikuskaritzaren egoitza okupatzeko asmoz joan ziren ikastolako kideak, baina poliziak ekintza oztopatu zien, tentsio handiko une batzuen ondotik, barnera sartzea lortu zuten azkenean. Gaua bertan pasatu ondotik okupazioa iraunarazteko xedearekin dira orain. Ur Gorostiaga Saskako zuzendariak adierazi duenez, Frantziako hezkuntza ministroak hitzordu bat eman arte, ez dira bertatik mugituko. Momentuz ez dugu ez elkargoaren behirik, ez EEP-ren behirik, espero dugu ondoko horrenetan eien behi izatea eta orain arte sustengatu gaituzte, beraz pentsatzen dugu eien sustengoa jasoko dugula. Hemendik ez girela mugituko ministroak hitzordu bat eman arte, ministro behiari galdegitzen diogu, bera baita minoritateen gutxiengoen espezialista baita. Azken egunotako erreskateekin jada 78 dira Aitamari erreskate ontzian diren migratzaileak ekainaren 6an abiatu zen Palmatik eta ontziak 3 egunetan erreskatatu ditu migratzaileak 11 lehen egunean, 17 bigarrenean eta 40 hirugarrenean denei egin diete COVID-19aren proban eta negatibo eman dute eta osasunez ondo dauden arren, hotza, nekea eta beldurra atzematen zaiela adierazi dute Aitamarikoek. Italiak oraindik ez du eman porturatzeko baimenik, baina edonola ere Lampedusa uharterako bidean da ontzia, migratzaileak utzi eta behar duten mediku harta jaso dezaten. Ekintzaileek azaldu dute arrisku egoera hauek egunero gertatzen direla etorkinen jario natural bati bide emateko giza korridoreak falta direlako. Hego Euskal Herrian 500 pertsonak baino gehiagok lo egiten dute kalean migratzaileen kolektiboen eta harrerasaren arabera, maiz aterpetan lo egiteneko egonaldiak behin-behinekoak dira. Arazoa baina haratago doa, izan ere migratzaileek harrera duina ez dutela ohartarazi dute, salatu dute ere, Nafarroako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak gabezi horiek ezagutu arren entzungor egiten dietela konponbide eskaera. Itxus Elorza, Atxuri harrerasareko kidea. Kalean dago, jenteak lo egiteko tokirik ez dauka, eta gero gainera jazarpenak, identifikazio etnikoak eta sakabanaketak gauetan eta aurkitzen dituztenean polizien aldetik itxuraz ez zaigu gustatzen, gure politikoi ez zaigu gustatzen ikusgarri egon daitezen. Bestaldetik ekonomia arlora salto, jarraipena eta berrikuntza uztartzen dituen batzarra isten ari da gaur Lab sindikatua, Biarritzeko irati aretoan puntu eta jarrai bat Garbiñe Aramuru idazkari nagusiak atzo laburbildu zuenez berritasuna buruz agitzen dator, aurrantzean 2 buruko lidergoa izango baitu sindikatu abertzaleak. Aramuru beste 4 urtez izango da idazkari nagusia, baina kargu hori partekatu beharko du azken urteetan bigarrena izan denarekin, Igor Arroiorekin. Gizon bat eta emakume bat Alemaniako
berdeen eskutik, Europan sartu zen lidergo bakoitzaren ideiari jarraituz. Jarraipena berriz, sindikatuaren estrategian eta ildo ideologikoan dago oso esanguratsua da, Aranburuk aurkeztutako kudeaketa txostenaia aho batez berretsi zutela, atzo batzarkideek aldeko 99,13 boto izan baitziren Babes Zabala jaso du. Zuzendaritza berriak ere aldeko 399 boto jaso ditu, aurkako 13 bitxuri eta 10 abstentzio 14 kide izango ditu komite exekutibo berriak. Aldiz iritsi da makina erremintaren 5. eta azken eguna 31 edizio eta 71 urte bete ditu aurten nazioarteko azokak eta besteak beste Azkoitiko Ibarmia ekoizleak ez du txik egin urte guzti hauetan urteek aurrera egin ala, azoka guztiz aldatu da eta era berean makinak eta erremintak ere aldatu joan dira. Hona hemen Arrate Olaiz, Ibarmiako berrikuntza zuzendariak kontatu diguna. Ezinbestekoa da, azkenean berrikuntza da gure hildo nagusietenetariko bat, bestela ez ginateke merkatuan egongo ez gu, ez hemen dauden makina fabrikante guztiak, ez? Guk berrikuntzan esfortzu handia jartzen dugu, dirutza ere dedikatzen dugu hortara, eta azkenean produktuak erabat aldatuta daude, duela 60 urte hasi ginenetik honea ez dakat inongo zerikusirik. Festekin lotuta berriz Loko aste nagusiak badu dagoeneko kartela Artepop izeneko irudia izan da, hau aukeratua 6 finalisten artean Maximiliano Kosatiren lanak boten eguneko 31,8 jaso du. Gaur aurkeztu dute kartela eta agerraldian Itziar Urtasun Bilboko udaleko jaietako zinegutziak adierazi du irudiak urrunetik irudikatzen duela aste nagusia. Artepop se titulaba y es de Maximiliano Cosati. De lejos, digamos, se ve que va a ser aste nagusia, ¿no? Te guste o no te guste, pero tiene que tener eso, que de lejos ya sepamos que sea el cartel que... Eta lerroburuekin bukatzeko Gasteiza goaz atzo hasi zen Gasteizen azkena rock festivala 2 urteko geldialdiaren ostean, askotariko musika eskaintzarekin Eba Castillo azkena rock festivaleko komunikazio arduradunak jaialdian ikusi ahalko diren talde esanguratsuen berri eman digu. Desde el rockabilly, el punk, el metal, hay una buena muestra de grandes grupos del rock y de bandas emergentes. Susi 4, Patti Smith, madrina de lujo este año, o Emily Harris. Tenemos bandas que repiten, que estuvieron con nosotros en el 2005, como Drive-By Truckers o Social Distortion. Luego grandes bandas también muy queridas y de la escena local, como es Ilegales, como es Sociedad Alcohólica, o Bulk, Nucore, Fightless, un variadito muy interesante. Lerroburuak horrela iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea euskarazko kulturaren transmisioa hezkuntza legea bermatzeko eskatu dute euskarazko kultur sorkuntzan diharduten 73 eragilek eta norbanakok Jaurlaritza ontzen ari den legeari proposamenak egiteko eta eztabaidan parte hartzeko aukera izan nahi dute. 2019an erabaki genuen aztertzeko eta elkarrekin partekatzeko jardunaldi batzuk antolatzea Azpeitin. Jardunaldi horietatik lantalde bat sortu genuen, 2 urte generamatzan saretze lan bat egiten, lan horretan genbiltzala etorri zen hezkuntza lege berriaren ituna. Guk testu hori aztertu eta kezka batzuk ditugu eta proposamen batzuk ditugu, jarrera bat dugu horrekiko, horri buruzko agerraldia antolatu dugu. Irakurriko duguna da, hainbat eragilek hezkuntza lege berri horren aurrean dugun jarrera eta ditugun proposamenak. Bildu ginen hainbat kultur eragile, euskarazko kulturgintzaren egoerari buruzko irakurketa partekatu bat egiteko. Ondorio asko atera genituen, baina bat izan zen euskarazko kulturgintzaren transmisioa ez dagoela bermatuta, ez hezkuntza arautuan, ez hezkuntza ez arautuan, ez etxegiroan eta gaur egunera ekarrita ez da ingurune digitalean ere. Kultur industrian eraldaketak gertatu dira. Paradigma aldaketa honen baitan, eta azken urteotako inkesta zein azterketek erakutsi dutenez, eten bat gertatu da. Eta gaur egun hezkuntza arautuak ez du bermatzen euskarazko kulturgintzaren transmisioa. Ezinbesteko deritzogu, une hau baliatzea, euskarazko kulturgintzaren transmisioaren gaia lehen lerrora ekartzeko.
Ordea gizarte arloko gaiekin jarraiki aipatu Gulerrobuetan ere migratzaileeko hartatze dute ez dutela harrera duinik salatu dute gainera. Nafarroako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak gabezi horiek ezagutu arren entzungor egiten dietela, konponbide eskaerei Itxus Elorza Txuri Harrera sareko kidearekin izan da, Aiara Deurreta kazetaria. Denbora guztia da beti oztopoak eta oztopoi aurre eta aurre egiten. Mugak, segurtasun kontrolak, hesiak, kalea, zailtasunak, poliziaren jazarpena, laguntza eza, heriotza. Euskal Herrian migratzaileek bizi duten egoera lazgarria da. Zenbait kasu dauzkagu baita ere igual 10, 12, 15 urte daramatzate hemen bizitzen, eta oraindik ez dute lortu inolaz ere bere regularizazio dokumentuak, ez? Bere lan eta bizitzeko baimenak, ez? Eta egoera horrek suposatzen duzuen bezala da beste egoera baten sartzen zaitu, ipintzen zaitu beti askoz beste egoera ahulago baten jartzen zaitu, ez? Bai esplotazioaren aurrean lan ezberdinetan esplotatuta egongo dira. Migratzaileen errealitatea ikusezina da hainbatetan. Euskal Herrian, iheslari klimatiko, errefusiatu zein migratzaile asko kalean bizi dira. Jenteak kalean dago, jenteak lo egiteko tokirik ez dauka, eta gero gainera jazarpenak, identifikazio etnikoak eta sakabanaketak gauetan eta aurkitzen dituztenean, polizien aldetik itxuraz ez zaigu gustatzen, gure politikoi ez zaigu gustatzen ikusgarri egon daitezke. Migratzaileen kolektiboek zein harrera sareek salatu dutenez, Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak ez dute harrera eta gizarteratze planik. Egungo egoera gordinari gainera zenbakiak jarri dizkiete. 500 pertsona baino gehiagok lo egiten dute kale horrian. 100 pertsona, 500 pertsona baino gehiago egon daitezke kalean. Salatu dugu, esan dugu, gure kolaborazioa prest gaude bilerak egiteko eta laguntzeko konpontzen, ze ulertzen dugu Bilboko eta beste zenbait tokitako jenteak hiritarrak prest gaudela konponbidean ipintzeko, baina ja ikusten dugu instituzionaldetik ez dagoela asmorik, ez dago iniziatibarik, ez dago gauzak egiteko konponbidea bilatzeko gogorik, ez? Eta orduan plantatu nahi dugu ja nahikoa dela eta bai Jaurlaritzako gizarte gaietarako sailari, bai diputazioari eta bai Bilboko udaletxeari plantatu nahi dugu, ezin dutela ja pelota pasatu batetik bestera. Konponbideak nahi dituzte, benetako konponbideak eta ez itzutzak. Nahi dugu ja konponbidea benetakoa martxan ipintzea, ez bakarrik diskurtsoak, ez bakarrik immigrazioen aldeko euskal ituna sinatzea eta plan marabillosoak eta aurkeztea, baizik eta presupuestoak martxan ipini, jenteak, errekurtsoak, bitartekoak eta martxan ipini eta konponbidea ematen hastea. Maiz aterpeetan lo egiteko egonaldiak behin-behinekoak dira. Arazoa baina haratago doa, izan ere migratzaileek ez dutela harrera duina ohartarazi dute. Egoera da harrera duina falta ikusten dugula. Ez bakarrik gauean lo edo aterpea edo etxe konponbide habitazionala edo esango genukena falta dugula, baizik eta baita ere egunean zehar egoten direla ezer egiteko ez daukatela, ez? Eta horregaitik ikusten dugu harrera integralagoa, duinagoa izan behar duela. Eta hortik ere datoz jantokietan harrera ere hobeagoa izatea, janariak eta zaitzea, egunekotasunean zer ikastaroetara eta formaziora bideratzeko moduak eta ikustea. Amaiera heldu zaio makina erremintaren bihurteko azokari mundu osoko enpresak eta bisitariak izan ditu Barakaldoko bekek makina zerbitzu produktu eta berritasun askorekin, dena den enpresa erakusketari gehienak Euskal Herrikoak izan dira, batez ere Gipuzkoarrak. Euskal makina erremintaren sektorea indartsu dagoela azpimarratu dute, urte zaiak igaro dituen arren azokako 31 edizio eta 71 urte bete ditu aurten, eta esaterako Azkoitiko Ibarmia ekoizleak eta makinster banatzaileak ez dute hutsik egin urte guzti hauetan. Udanarro lankideak Ibarmiako Arrate Olaiz berrikuntza zuzendariarekin egoteko aukera izan du.
Azken eguna heldu zaio makina erremintaren nazioarteko azokari. Astelehenetik ostiralera arte milaka eta milaka pertsona igaro dira Barakaldoko beketik. Munduko 28 herrialdetatik 1.456 enpresa erakusketari baino gehiago etorri dira ona eta Euskal Herritarren presentzia handia izan da. Esaterako Azkoitiko Ibarmia ekoizlekin izan gara, horiek 61 urte daramatzate azokara etortzen, azoka egiten hasi zirenetik. Azokan ja veteranoak garela, aurten ere ezinbestekoa zen etortzea, eta azkenean hemen erakusten duguna da gure hiru produktu lerroen adibide bat, ez? Guk dauzkagu 3 makina mota, eta azkenean bakoitzatik bat ekarri dugu, bat oso handia da, eta orduan maketa moduan ekarri behar izan dugu, eolikorako batez ere rodamentu eta brida handiak egiteko zulatzeko eta torneatzeko makina bat, eta gero ekarri ditugu zutabe mugikorreko zentro txiki bat, azkenean gure txikiena dana, baina merkatu batzuetarako eta momentu hontan ondo enkajatzen duena merkatuan, eta guk zentro universala deitzen dioguna, pixkat pieza handiagoak lantzeko. 61 urte hauetan Ibarmiak ez du hutsik ere egin, eta nola ez azoka aldatzen joan deneran, enpresa azkoitiarrak azokara eraman dituen produktuak ere eraldatu egin dira. Bai, ezinbestekoa da. Azkenean berrikuntza da gure hildo nagusietenetariko bat, bestela ez ginateke merkatuan egongo ez gu, ez hemen dauden makina fabrikante guztiak, ez? Guk berrikuntzan esfortzu handia jartzen dugu, dirutza ere dedikatzen dugu hortara, eta azkenean produktuak erabat aldatuta daude, duela 60 urte hasi ginenetik honea ez dakat inongo zerikusirik. Makina erremintaren 2 urtekoa 1961 hasi zen Bilboko nazioarteko erakustazokan. Ospakizun horrek urrezko aukera eman zion Euskal Herri osoari industria ehunaren dinamizazioan. Ospakizunaren helburua industriaren munduari zerbitzu berri bat ematea izan zen, haren eta Euskal Herri osoaren garapena sustatzeko bai nazio mailan, bai nazioartean. 2 urtekoaren hazkundaren ondorioz instalazio zaharra etzen nahikoa izan ekitaldirako. Nik lehenoko espazioa ez nun ezagutu, nire lehenengo feria hemen izan zen ja, baina espazio hau da primerakoa olako makinak erakusteko, hortarako egin zen, punturen batean ez, feria hau jasotzeko edo feria honi lekua emateko, eta orduan oso lekua proposa da, hemen lekua daukagu, deskargatzeko baliabideak daude, kamioiak sartzeko akzesoak eta prestatuta daude, orduan, olako azoka bat egiteko leku ezin hobea. Urtez urte azoka indartzen joan da mundu mailan erreferente izateraino. Euskal Herriarentzat aberastasun iturri da eta euskal enpresentzat aukera paregabea. Bai, azkenean feria internazional bat da. Ezin dugu hori aparte utzi, Bilbon da, guretzat etxean jokatzen dugu, baina azkenean atzerriko jende asko dator guk, 85-90 kanpoan saltzen dugu, Espainiatik kanpo, orduan garrantzitsua da hemen egotea, baina ez bakarrik hemengo jendea etortzen dalako, baizik eta internazionalki ere relevantzia daukalako eta atzerriko jendea badatorrelako bisitan. Eta ingurumenari helduta eraginez piztu esku hartze proposamena aurkeztu du Debagoiena 2030 sareak ostegun honetan Bergarako seminarioan eskualdearentzat lehentasunezkoa den trantsizio energetikoa sustatza du helburu eta horretarako herritar eragile sozioekonomiko eta udalak elkarlanean jarritan alde anitzeko 8 proiektu ezberdin jarriko dira martxan. Adostasuna lortu da. Gure gizarte eta ekonomiaren garapen ereduak azkartu eta handitu egin ditu ingurumen zain gizarte mailako inpaktuak. Eta aldaketarik ez bada, oraindik eta gehiago okertuko dira. Beraz, aldaketa klimatikoaren aurkako borroka gure gizartearen erronka nagusienetako bat bihurtu da. Eta ez dezagun ahaztu, transizio energetikoari gabe ez dagoela aldaketa klimatikoa gelditzen. Trantsizio energetikoa buruz horreitzen dugunean, danok eskutik hartu eta danon eginkizun bat da. Norbera gandik hasitxe gainera. Ez bakarrik arekin bidabe edo honekin bidabe baizik eta norbera gandik hasitxe. Beraz, hori be eredu hau benetan be goraipatzea.
Izan ere ez da kontu berria, mundua kinkalarrian dago eta gauzak aldatu ez dean litekena da laster bizia bideragarria ez izatea planetan. Horregatik zenbait eragilek ekotopaketak egingo dituzte irailean bukaera aldera. Portugaleten azken krisia gure garaia lelopean, krisi ekologikoa erdigunean jarri eta Euskal Herrian aldaketa bultzatzeko modu ez hausnartzeko. Gaizadatuta festeixo arte pop izeneko kartela izango du abuztuak 20 eta 28 bitartean Bilbon ospatuko diren jaien irudia, Maximiliano Kosatiren lanak botoen ehuneko 30,8 jaso du gaur aurkeztu dute kartela eta bertan izan da Jara Durreta kazetaria. Aste nagusiak badu kartela 2022ko aste nagusiko Bueno, como la gusta la arte pop izeneko kartelak irabazi du kartel lehiaketa. 6 finalisten artean aukeratua izan da Maximiliano Kosatiren lana. Gainera botoen ehuneko 31,8 jaso du lanak. Orduan badakizue abuztuak 20 eta abuztuak 28 bitartean izango den aste nagusiaren kartela hauze izango da. Gainera Bilboko udaleko ordezkariek adierazi dutenez, kartelak irabazi du diseinua, kolorea eta alaitasunagatik. Que represente aste nagusia, la legibilidad y el diseño, el colorido. De lejos, digamos, se ve que va a ser aste nagusia, ¿no? Te guste o no te guste, pero tiene que tener eso, que de lejos ya sepamos que sea el cartel que anuncia aste nagusia. Aurtengo kartel lehiaketak parte hartzearen errekorra gainditu du gainera. Ha habido, como sabéis, una alta participación en este certamen de este año, que además ha sido una propuesta las propuestas se hacían por online, era la primera vez, 338 concursantes. Kartelaren aukeraketan herritarren parte hartzea bultzatuna izan du Bilboko udalak eta horregatik herritarren bozkari 76ko balio eman dio eta epaimai espezializatori aldiz 133koa. Bilbotik Gasteiza Araba Euskaraz jaialderen 42. edizioa ospatuko da igandean, Gasteizko Larizuko parkean, Trebiñuko Argantzun ikastolaren alde egingo dute aurtengoan, eta 8 ikastola arabarrak ibili dira antolakuntzan lortutako etekina, ikastolak eraberritzeko izango dira. Datorren igandean, hilaren 19an, ospatuko da Araba Euskaraz jaialdiaren 42. edizioa Gasteizko Olarizu parkean. Duela 4 hamarkada lehen edizioa egin zuten toki bera aukeratu dute aurtengorako eta 8 ikastola arabarrek antolatu dute jaialdia Trebiñuko Argantzun ikastolaren alde. Antolatzaileek hainbat ikuskizun ekitaldi eta jarduera antolatu dituzte goizeko 10:00 arratsaldeko 7:00. Oiden moduan aukeratutako espazioa guneka banatu dute eta askotariko ekintzaz osatutako 3 gune antolatu dituzte, Aritza, Pagoa eta Ametza. Aurtengoarekin 4. Araba Euskaraz da Argantzun ikastolak antolatzen duena. 2003ko urriaren 27an sortua lurraldeko 8 ikastolen artean txikiena da, baina gogoz eta ilusioz jarraitzen dute Trebiñu euskalduntzeko lanean. Bide horretan aurtengo jaialdian ateratzen den etekina ikastolak Manzanosen Arabako Herriberabeitia udalerrian duen eraikina egiteko erabiliko dute.
Astera hasi da Gasteizen azken arrok jaialdia, 3 egunez rokaz gozatzeko aukera egongo da, Mendizabalan 55 talderen eskutik 2 urteko geldialdiaren ostean aurten, 20. urteurrena ospatuko dute gogotsu eta hainbat berrikuntzekin bertan izan da Bart, Hamaika telebistako Gasteizko lantaldea. Patti Smith, The Offspring, Social Distortion eta Fumantxu bezalako nazioarteko taldeak bilduko ditu Gasteizko azken arrok festivalak 20. urteurrenean. Aurten festivalak 3 eguneko iraupena izango du eta Mendizabalan 55 talde egongo dira holtza gainean, estatutik eta munduko puntu desberdinetatik etorri diren 40.000 pertsona baino gehiagoren aurrean. Hiriko ostatuek eta Mendizabaleko kanpinak eta glanpinak ere beteta kartela zintzilikatu dute jada. 1000 inguru edo, leku guztitatik, langileak eta hori, Castellón, Albacete, eta gero jendea, atzerritatik ere bai etorri dira ikustera. Yo personalmente soy de Murcia. Yo soy de Sevilla también, es la primera vez. De Bilbao. Que no le falte nada a las personas que están aquí en el glamping, si algún colchón está pinchado, recambiárselo. De Albacete. De Madrid. De Zaragoza. Pues nada, ver el festival y pasarlo lo mejor que podamos y ya está. Pasar calor y disfrutar, espero. No, Offspring, así los que más. Toy Dolls, Dirty Honey, Ilegales. El sábado brutal y Fumantxu esta noche. Yo venía a ver a Patti Smith y bueno, Offspring, Ilegales, Jerry Cantrell. Arduradunek aurten familia asko etorri direla azpimarratu dute, izan ere 14 urte baino gutxiagoko umeentzat sarrera doakoa da. Gogotsu hartu dute aurtengo festivalaren ardura pandemiak eragindako 2 urteko geldialdiaren ostean. Euforia, de muchísimas ganas, pelos de punta y disfrutar de 3 días de rock and roll. Rockak duen aniztasuna islatu nahi izan dute aurtengo kartelean eta horretarako mota eta estilo desberdinetako taldeak gonbidatu dituzte. Desde el rockabilly, el punk, el metal, hay una buena muestra de grandes grupos del rock y de bandas emergentes. Susi 4, Patti Smith, madrina de lujo este año, o Emily Harris. Tenemos bandas que repiten, que estuvieron con nosotros en el 2005, como Drive-By Truckers o Social Distortion. Luego grandes bandas también muy queridas y de la escena local, como es Ilegales, como es Sociedad Alcohólica, Bulk, Nucore, Fightless, un variadito muy interesante. Tradizioari jarraiki Sandra Maria Zuriaren plazan asteburuan doako kontzertuak egongo dira, alde batetik Alexis Evans, soularen promesa zuri berria eta bestetik Kim Lenz, rockabiliaren musa. Musika ez ezik motoen, akrobazien eta zuzeneko musikaren Wall of Dead ikuskizuna egongo dira eta berrikuntza bezala autotxokeak jarri dituzte Mendizabalera gerturatzen direnentzat. Berrikuntzek ere bere tokia izan dute aurten. Izarren pasealekua estreinatu du jaialdiak. Gasteiz erdialdean 2 hamarkada hauetan jaialdiaren eta rockaren historia markatu duten izenak jasotzen dituen ibilbidea hain zuzen ere. Homenajea a la ciudad y homenajea a todas las grandes estrellas del rock que han pasado por los escenarios de la Azken Arrok Festival en los últimos 20 años. Gasteizera festivalak ekartzen dituen onurak anitzak dira, bai kulturalki, baita ekonomikoki ere. Y luego, una gran oportunidad también desde el punto de vista para la hostelería, para todos los negocios que, lógicamente ven cómo el público aumenta este año. Y gente que igual no conocía Vitoria lo descubre gracias al Azken Arrok Festival. Gasteizen rock and rollaz gozatzeko aukera larunbatera arte egongo da Mendizabalan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren amaierara lehentxeago aipatu dugunez, asteburu honetan ospatuko da Araba Euskara Zala jairako ondo duten abestearekin agurtuko zaituztegu gaur 8. Alaba dantzari izena du eta sukasuan eta duplaren eskutik dator kantua horren bestez besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak gurean aurrutzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.usatarian ondo izan eta asteburu ona pasa.